Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. C'è miel in bottiglia. Cicciarruata per della. C'è miel in bottiglia. Cicciarruata per della. Oste qua. Fai sotto. Arracciali di un lagunok se modu saudete. Ara. Berdel sasoian gaudela badakizue, eta berdela sasoiko egoteko oso oso janari osasuntzua daba. Eta gaur guk proposamen osasuntzu bat egingo dizuegu. Merienda osasuntzua. Eki, zer egingo dugu gaur? Macedonia. Macedonia! Begira, ba, hemen Macedonia zati bat eginda daukagu. Eta goxoena falta zaigu gaineko merengea. Esango diego gure laguntxoi ze fruta ditugun hemen? Ah. Ez? Edo bai? Bai. Ara, begira, guk etxean ditugun frutak jarri ditugu hemen gure potoetan. Mandarina. Mandarina. Naranja. Naranja. Eta kiwia. Eta kiwia. Hoiek dira guk etxean ditugun frutak. Orduan, frutak txikitu egin ditugu, azalak kendu eta txikitu, eta orain, merengia egingo dugu, eta horretarako, arrautzaren zuringoa behar dugu. Ara, arrautzaren zuringoa platerera bota, eta gorringoa afaltzeko sopan erabiliko dugu. Orduan, horrela egingo dugu. Ara, iaia nahaztu naiz, ui! Bat eta bi zuringoa platerera, berriro beste pixka bat, eta orain, gorringoa, ara, hortxe, arrautza sala horra. Eta, mantalean eskuak pasatu, garri ditu. Eta martxan hasiko gara! Jose mielen batela, zuringoa irabiatu egin behar dugu asko, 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 merengea egiteko. Egon pixkat, egon pixkat, pixka bat, horrentxe, horrentxe pixka bat, hemen horra azukre pixka bat botatko diogu. Ekik bota dion bezala pixka bat. Ikusten duzu ez da laguntxoak. Ara beste azukre pixka bat. Haize goxoa aterako den gure merengean. Beno, eta zenbat fruta klase ezagutzen ditugu eki? Platanoa. Platanoa. Zegiago? Naranjak. Fruta. Kiwia. Kiwia. Ze fruta klase gehiago? Marrubiak. Eta pina. Eta pina. Eta txandia. Meloia. Meloia. Mandarina. Mandarina. Esan dugu, mandarina. Ara begira, nola doan, merengia egiten azukre pixka bat gehiago behar du. Eta gero zukira behatu pixka, eki. Nik atu nahi zeta, horrein zure txanda. Oi, oi, oi! Ara jauzi da pixkat, probatu egiko dugu. Aize goxua, badua, badua, itxura zen gure merengia. Ea ba, pixka bat gehiago. Azukre pixka bat botako diozu. Ze goxua. Bazuek ere, hori etxean dituzuen frutak txikitu. Arrautzartu. Zuringoarekin merengia egin. Eta ze merienda goxua egingo duzuen. Eta faltzeko? Gorringoa. Gorringoa sopan. Eta badoa, begira, begira, begira. Hora launok. Osa itxura ederra bai, benetan. Ba, listo gabe, ea ba, hau hemen utziko dugu, eta eki, zure platera. Bai. Horrela. Oh! Hau bai goxoa. Ba. Oso goxoa. Oso goxoa. Ea ba, begiratu pixka bat. Oi,
gozoa. Beno lagunok, babadakizue, hemen duzue askari osasuntzu eta gozo bat, egun hauetan jateko. Ah, esango diogu agur gure lagunei? Apur. Agur.